Egunon, udan gaude dagoeneko eta horren arira gaur, niretzat aipagarriak izan diren 3 udako kanpaina aurkeztuko dizkizuet. Aurkeztu nahi dizudan lehenengo kanpaina Koronak egin du, Koronales lelopean, eta aspaldien Koronak jasangarritasunaren aldeko apustua egin du, eta honako kanpaina honetan euren botilak iragarkietatik kendu dituzte eta iruditzen zaidala ariketa polita. Bigarren kanpaina Ikearen Fresat Ikea da, eta honetan ikusten dugu Ikearen katalogoa edo euren produktuak ikusten ditugu, baina udako produktuetan bilakatuta. Gaurko 3. kanpaina McDonald'sen Stay Cool at Summer kanpaina da, eta hau bereziki interesgarria iruditu zait, dalako gure egunerokotasuna erabiltzen ditugun euskarri horiei bueltatxo bat ematea. Eta hona hemen nire gaurko gomendioak. Zeintzuk dira zuen udako kanpaina gogokoenak, gutxi guzu ere eskuinetan eta guk ikusi egingo ditugu. Laster arte!